Bueno, Janire Renovales dugu urrengo gonbidatua, Lanabes aldizkariko koordinatzailea da bera, eta aldizkari honek, hilabetekari honek zera egiten du, enpresei buruzko informazioa eman, euskaraz, eta hori egiten duen aldizkari bakarra da. Janire, ongi etorri, arratsaldeon. Arratsaldeon, Janire. Arratsaldeon. Ongi? Bueno, erran dugu ez da, hartu lasai, eseri lasai, ez gara ziko hemen galderak egiten eseri baino lehen, baina tira Janire hori xe da ez, Lanabesa du izena, zeuen aldizkariak eta enpresei buruzko informazio ematen du, ego Euskal Herriko enpresei buruzko informazio. Hori da, zehazki ego Euskal Herriko enpresei buruzko informazio ematen dugu. Izatez, Lanabesa enpresa informazioa Euskaraz ematen duen lehen egunkaria da. Bai, gu enpresei buruz ematen dugu informazioa, baina baita enpresarekin zer ikusia duten edo zeri buruz. Adibidez, kulturari buruz ere aritzen gara, eta hori, izatez, enpresekin zer ikusia duten edo zeri buruz. Lehen esan duzu, Janire, Lanabesa egiten duzu enok enpresa independentia zaretela, Eusko Jaurlaritzaren diru laguntza jasotzen duzuela, eta enpresa berri bat sortzen den momentutik dagoeneko ja, enpresa horrekin kontaktuan jartzen zaretela, ez da? Hori da, bai, zaiatzen gara. Pasatzen duzu mesedez, egun kaiaren egitzeko ikusek. Mente dugu. Bai, hori da, enpresa berri bat sortzen dela aditzen dugunean edo, beraiekin kontaktuan ipintzen gara, eta eskaintzen diogu aukera erreportajea edo elkarrizketa bat egiteko batzuetan, egunkari nagusietan agertzea nahiko saia izaten da, eta guk aukera ematen diogu edozein enpresari Lanabesan, edozein enpresa ger daiteke, edozein sektorean dagoela. Elburu nagusietako bat euskara sustatzea da, lare, enpresarekin lotuta bai, baina euskara sustatzea, eh? Hori ze da Lanabesa, osotasunean idazten da euskaraz, eta gure helburua da hori ze euskara sustatzea izatez, enpresetan euskara planak daude martxan geroz eta gehiago, eta horrekin ere lotuta gaude. Saiatzen gara, beti ikuspuntu horretatik hartzen bai, euskara lantzen duten enpresak ezagutzera eman. Enpresen artean, suposatzen dut Lanabesa izango dutela, ez dakit eurak erraminta moduan erabiltzen duten hau, informaziorako baino, erraminta modura bai euren jarduera eriburuzko informazio emateko, eta gainontzeko enpresak egiten duten egiteko, ez dakit horretarako ere baliagarria den, edo horri ere erabiltzen duten. Espero dugu baiet, Lanabesa jasotzen da enpresetan, kulturetzeetan, euskaltegietan, liburutegietan, bueno, izatez badauka zabalkuntza zabala, eta nik uste bai, enpresek erabiltzen dutela batez ere ezagutzera emateko beraien negozioa edo, baina baita beste ona ere ezagutzeko izatez, batzuetan gustoko dugu ez da bat ikusi, begiratu egin duten ibilbidea eta aukera izan dezakegu behitu ba hauek hemen lortu baldin badute ezagutzera ematean, ipiniko gara kontaktuan guk ere egin dezakegulako. Noiz zuten zeuen ibilbidea, Lanabesaren ibilbidea? Ba, Lanabesa nahiko egunkari gaztea da, bi urte ditu, eta printzipioz gestion egunkaritik jaio zen, gestion eta Lanabesa Medioscom enpresa barruan daude, eta gestionek bazituen euskarazko lau orrialde hilabetean birritan kaleratzen zen, eta harrera oso ona zela ikusita erabaki zuten orduan euskarazko egunkari propioa sortzea. Hortik jaio zen Lanabesa eta pasa ziren egunkari bana editatzera hilabetero. Hilabetero guk hemen dakagu martxoako aleaz, hau da, oraingo alea, azkena. Zuek horren beste enpresaekin egon zarete eta horren beste enpresari buruz hitz egin duzuen, ez dakit, nola dagoen Euskal Herriko industria edo enpresak nola dauden, orain krisialdia dela eta zebar bada aldizkari hau egiten ikasi duzue edo ikusi duzue Euskal enpresariaren izaera ez dakit nolakoa den, ez dakit horri buruz ere zerbait esan dezakezuen. Bueno, jakin badakigu egoera nahiko latza dela, krisialdia gainean daukagu, eta adituek ere esaten dutenez, epe laburrera edo gauza ez da aldatuko, baina enpresak ikusten ari gara geroz eta ekintzaileagoak direla eta berrikuntzari lotzen zaizkiola, bai, saiatzen dira ahalik eta produktu erakargarrienak eta lehiakorrak lortzen, badakigu esfortzu handia egiten ari dela, kontratazioa hortze jarraitzen duelako, langileak kontratzen dituzte, baina egoera latza da, oso orokorrean hitz egin da.
Nola egiten duzu zuek banaketa, aldizkariaren banaketa? Ba, hilabetean 10.000 ale inguru banatzen dira Hego Euskal Herrian. Gutxi gora bera, 3.000 bat Bizkaian, beste 3.000 Gipuzkoan, 2.000 inguru edo Araban, eta gero Nafarroan beste 1.000. Hala ere banaketa, bueno, beste enpresa batek egiten du, banaketa estrategikoa egiten du, eta beharren arabera, baina badinotsuet hartzaileak beti izan ohi direla berdinak, arpideak ditugu ere, eta horiek beti jasotzen dute, egunkaria edo lan zehatzen bat egiten badugu, ba, eurei bideltzen diegu noski egunkaria. Esan duzu lehen egunkaria handietan agertzea zailagoa dela askotan enpresentzako, eta bar, behar bada generalistak diren edo kasunetan garen medioetan beldurra diogu elako gauzei buruz hitz egiteari, behar bada adituak izan behar garelako edo oso espezializatuak direlako edo, eta behar bada ez dugu erreztasun hori horretarako, ez dakit hori den arrazoi bat. Izan daiteke, enpresari txiki bat izan da, igual zailagoa da egunkari orokorretara jotzea, ez da. Igual errazago ikusten dute mota honetako egunkariak hasi berriak direna edo, baina beraien lekua egiten ari direnak horietara jotzea. Publikoare bera delako. Hori ze da, bai, hemen hartzaile gehienak enpresak dira, enpresaren mundua, beraz, euren artean ere zarea sortzen da, elkar ezagutzen dira. Euskararen, bueno, garrantzia azpimarratzen nahi duzue, enpresan euskarak duen garrantzia, baina bertze balio batzuk ere kontutzen hartu nahi dituzue, ez da bakarrik enpresa, ez da bakarrik euskara, berdintasuna irakurri dugu, komertzioa, berrikuntza, komunikazio, kultura ere bai, zer dela eta, Janire? Geuretzat horiek dira balore nagusienak, badirudi oraingoz, antzaten ez den egoera aldatzen ari da, baina enpresa munduan gizonak dira ez da gehiengoa, eta egoera aldatzen doa, emakumea parte hartzen ari da, eta horrezagatik gurentzat garrantzitsua da hori azpimarratzea, emakumea ere bertan dagoela, lan merkatu horretan dagoela, eta bere lekua duela. Bestalde, esan dugun moduan, hizkuntzaren txako, guretzat utxune bat zegoen merkatuan, ez zegoen euskarazko enpresa informazioa ematen zuen egunkaria, eta guk uste dugu bete egin dugula, behintzat gure harrik oskorra ipini dugula sektorean edo. Utxune hori beteta dago, ze euskaraz informazio hori ematen duen egunkari bakarra da momentuz. Ez dakidana da, euskal enpresetan euskararen presentzia badagoen edo ez, odezein den egoera, ze behar bada hori zuek ere gertutik ezagutuko duzu edo beto. Bai, baditugu kolaboratzaileak, Elujar, Emun edo Artez, kasu, eta horiekin euskara planak ere lantzen ditugu, beraiek azaltzen dizkigute enpresa barruan zer nolako planak ateratzen dituzten, adibidez langileen artean euskara bultzatzeko, nazioarteari begira ere euskararen presentzia azpimarratzeko, eta beraiekin lantzen ditugu plan horiek, kontatzen dizkigute reportajetan, nola burutzen diren, izatez nahiko saia da, baina bueno, beraiek prozedimendua daukate, eta adibidez gure egunkaria baliatzen dute hori ezagutzera emateko. Lanabesa.com web horriak ere garantzia ematen diozu, ez, Janire? Bai, esan dugunez, Lanabesa hilabetean behin argitaratzen da, eta, bueno, albiste batzuk zaharkituta gelditzen dira, bai, hori dela eta webgune bat daukagu, bertan atalak nahiko zehatzak dira, enpresak, euskara, kulturgunea daukagu, elkarrizketak, eta webgune hori baliatzen dugu batez ere gaurkotasuna azpimarratzeko, bai, demagun jardunaldiak egiten direla, edo formazio tailerrak edo dena delakoa, baliatzen dugu gure webgunea balangilei eta interesa duen pertsona orori hori jakitera emateko. Hori, informazio hori, ekin etengabean jokatzen duzu ezuek, ez da? Hori ez da. Enpresek igortzen dutena eta enpresei interesatzen zaiena. Ez dakit, igual behar bada bat ematea deitzen dizuen ere bai esaten nahizue, badakizue ikasgai bat, ikastaroren bat dagoen, ala ez, edo badakizue ezagutzen duzue, hau da, zuek ere zerbitzu hori eskaintzen duzue? Etengabe, bai. Naiz eta publikatuta edo argitaratuta ez egon? Hori ez da, deitzen digute, ba, jardunaldi batzuk prestatu ditugu, edo hitzaldi bat, edo den adakoa, informazioa zabalduko duzue? Noski. Gure webgunean lekua dago. Orduan, zeuekin harremanetan jartzeko, Janire, horrena hortxe behar badala, lanabesa.com web horrian sartzea, ez? Hori ez da, bai, gainera ez dizueta ipatu, baina bi urte dauzkagu, baina jada zariak banatzen ditugu urtean behin, zari horiek nahiko harrera ona izaten ari dute, 5 enpresa saritzen ditugu, egindako esfortzuagatik, ibilbideagatik, euskara lantzeagatik, eta bueno, harrera nahiko ona izaten ari da horrengo. Zintzut dira, azkenengo sarituak, zan daitezke? Ba, bai. 2011-ak edo, 2011-ak.
Maia Amarrekoak dauzkagu, bai, enpresa berrikuntzan Ibercomek lortu zuen saria, Euskara lantzen Fagor taldeak, badakigu Euskara nazioarte mailari begira ere bultzatzeko egiten duen lana, Kulturekintza, Elkarrentzat izan zen, Enpresa ekimena, IMH-ek lortu zuen, eta Jardunbide profesionala Engranajes Zubik eskuratu zuen. Batute hor motibatzeko ere beste La Navesa saria hortxe, lanabesa.com web horria, lanabesa aldizkaria hortxe, baina nire Renovales eskerrek asko, informazio guztia emategatik. Fijatu naiz publizitatea dagoela eta begira, hemen justu Euskadi Irratia, eh? Bai, kolaborazioak ditugu, bai. Geure etxea, gure marka horrean. Baina nire eskerrek asko, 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 eskerrek as